Gaurko gaia da sentiberatasun handiko haurrak. Nola ulertzen da gaur egun sentsibilitate handia? Zeintzuk dira pertsona hauen ezaugarriak, da zein alderdi positiboak eta erronkak? Bukatzeko nola ikasten dute sentsibilitate handiko haurrek? Ongi etorri konta-kontariren pedagogia arlora. Goazen elkarrekin ikastera, goazen elkarrekin haztera. Sentsibilitate handiari buruzko definizioa eta azterlanak. Oso sentikor den pertsona bat gehienek baino nerbio sistema sentikorragoa duen norbait da. Da ondorioz, barruko eta kanpoko estimuluak sakonago da zehatzago hautematen eta prozesatzen ditu. Ezaugarri hori sentsibilitate handia esaten zaio psikologian, da izaera gisa definitu dute psikologoek. Gaur egun oso sentikorrak diren pertsonei buruzko informazio gehiena Elaine Aronen ikerketetan oinarritzen da batez ere. Bere lana 1980ko hamarkadan hasi zena ikerketa klinikoak eta inkestak barne hartu zituen, The Highly Sensitive Person bezalako liburuak argitaratzera eraman zutenak. Sentikortasun handia diagnostiko klinikoa da? Ohikoa da sentsibilitate handia diagnostiko klinikoa ote den galdetzea. Sentsibilitate handia ez da diagnostiko kliniko bat. Psikologiako hainbat azterlanetan agertzen den nortasunaren ezaugarri bat baizik. Aronez gain, psikologiako eta neurozientziako beste ikertzaile batzuek sentiberatasun handiko pertsonen nerbio da garun sistemaren erantzuna aztertu dute. Da horrek informazioaren prozesamendu sakonaren eta erantzun emozional biziaren deskribapenak babesten ditu. Oso sentibera den pertsona baten ezaugarriak. Hona hemen sentsibilitate handiko pertsonen ezaugarri komun batzuk. Bat, informazioaren prozesamenduaren sakontasuna. Sentsibilitate handiko pertsonek bere esperientziei buruz asko hausnartzeko joera dute, da beste pertsona batzuek baino esan nahi handiagoa eman diezaiekete. Bi, erreakzio emozional biziak. Empatikoagoak eta sentiberagoak izan daitezke norberaren da besteen sentimenduekiko. Horrek gehiago eragiten die estresari edo jota sentitzeari. 3. Estimuluekiko sentikortasuna. Gehiago erreakzionatzeko joera dute argi distiratsuen, soinu gogorren, usainen, ehunduren, da inguruneko aldaketen aurrean. Da hori benetan deserosoa izan daiteke beraientzat. 4. Empatia maila handiak. Beste pertsonekiko empatia handia sentitzen dute, da laguntzeko gogoa. Gainera, xehetasun emozional sotilak berehala ulertzen dituzte elkarrekintzetan. Alderdi positiboak da erronkak. Sentiberatasun handiko pertsonen ustez, sentsibilitate horrek abantailak da erronkak ditu. Alde batetik, emozioak prozesatzeko moduak bizitza emozionala beratxe eskaintzen die, baina horrek txikitatik beren emozioak kudeatzen ikastera behartzen ditu. Beste aldetik, zentzumenetatik datorren informazioarekiko sentikortasunak sormena lantzeko aukera ematen die, baina aldi berean berehala nekarazten ditu, da oso giro bizigarrietan zailtasunak izan ditzakete, baita estresa modu biziagoan esperimentatu ere. Sentiberatasun handiko haurrak. Baldago alderik oso sentikorra den haur baten eta ez den baten artean ikasteko orduan. Bai, oso sentikorrak diren haurrek informazioa modu sakonagoan prozesatu ohi dute, da ezaugarri horrek eragina du haien ikasteko estiloan, da hezkuntza inguruneari ematen dioten erantzunean. Goazen horietako ezberdintasun batzuk ikustea. Bat, ingurunearekiko sentsibilitate handiagoa. Gelaren zaratak, argiztapenak, temperaturak, eragin handiagoa izan dezakete sentsibilitate handiko haurretan, da horrek eragina izan dezake, kontzentratzeko da eroso sentitzeko gaitasunean. Baliteke, arreta galtzea,
edo antsietatea sentitzea giroa oso bizigarria edo kaotikoa bada. 2. Ingurune seguruak da iragartzeko modukoak. Sentsibilitate handiko haurrek hobeto errenditzen dute, seguruak, baloratuak da ulertuak sentitzen diren ingurunetan. Presio egoerek edo giro lehiakorrek estresa eragin diezaiekete, da horrek eragina du haien errendimenduan. Laguntza ingurune batek aldiz ikasteko gaitasuna bultza dezake. 3. Erantzun emozionala da perfekzionismoa. Sentsibilitate handiko haurrak oso kritikoak izan daitezke beren buruarekin. Da akatsak egiteko beldur dira. Perfekzionismo horrek kritikekiko sentsibilitate handiagoarekin batera, erronka berriei aurre egitea edo akatsetatik ikastea kosta dakieke. Hala ere, errefortzu positiboarekin eta ahalegina balioetsiko duen irakaskuntzarekin konfiantza handiagoa gara dezakete. 4. Prozesamendu sakona da ikasteko erritmoa. Sentsibilitate handiko haurrek modu introspektibo da gogoetatsuagoan pentsatzen dute. Da horrek esan nahi du kontzeptuak prozesatzeko denbora gehiago behar izan dezaketela. Horrek ez du esan nahi motelago ikasten dutenik. Gaiak zehatzago da sakonago aztertu ohi dituztela baizik. Batzuetan, hausnarketarako denbora gehiago behar izaten dute, ulermen sendoa lortzeko. 5. Empatizatzeko eta lankidentzan aritzeko joera. Askotan, sentsibilitate handiko haurrak empatikoagoak dira eta lankidetza baloratzen dute. Nahiago izan ditzakete elkarrekiko laguntza sustatzen duten, errespetuzko elkarrekintzetaz gozatzen duten talde jarduerak. Lankideen arteko gatazkekiko sentikorrak dira, da lehia zuzeneko egoerak saietz ditzakete. Ikaskuntzan laguntzeko estrategiak. Haien ikaskuntza errazteko erabilgarria da giro lasaia sortzea. Azalpen argiak ematea. Estimulu positiboen bidez konfiantza indartzea, da hausnarketa denborak ahalbidetzea. Gaurkoz amaitu dugu. Bideo hau gure YouTubeko kanalean eta gure webgunean aurkituko duzun erreprodukzio zerrenda baten parte da. Pixkanaka eduki gehiago gehitzen joango gara da bertan ikaskuntzan laguntzeko estrategia gehiagotaz hitz egin da sakonduko dugu. Baliabide hauek zuentzat prestatzen ari garenez, esaiguzu, ze beste gai aurkeztea gustatuko litzaizuke? Halaber, zure zalantzak iruzkinen kutxan utz ditzakezu, edo bideo honen deskribapenean utzi dugun helbide elektronikora idatzi. Erabilgarriak izatea espero dugu. Kanala hau elkarrekin ikasteko eta elkarrekin hazteko asmoarekin sortu da. Eskerrik asko, da hurrengora arte.